Kaixo, Jasone Huena naiz, eta ni komentatzen dizuet liburu hau, Una historia de amor y oscuridad, egilea da Amos Oz, eta lehengo batean argitaratu zen Ziruela argitaletxean, gero badaude beste edizio batzuk hortik, eta 600 eta piku dauzka orrialdeak. Komentatzen dizuet, eleberri bat irakurri daiteke, baina barnean badauka benetako familia baten biografia, bere autobiografia, idazlearena, eta gero azaltzen digu oso ondo bere gurasoekin harremanak bape errezak, nahiko zailak. Bebai dauka barruen hainbeste literatura, soziologia, historia eta politika, eta sasoia da oso interesanteaz kontatzen digu ere Israel estatuko lehenengo pausuak eta garaia horretan. Eta hau zera buru.